Zuezate, aste buru pasa guztiaten bilagun. Kampin denda montau dezue, txugun-txugun. Lozako kartu, kampin denda sartu, eta lozako barro sartu zeate, ba, lotarako basmotan edo. Eta ordu bete pasada, eta bilak zaudete, egin irikita, lo hartu ezin da. Daien zuen hasita? Gau benen loak, izan hainbeste botere. Jogeldiegon taloak hartu, unai egizu mesede. Baino badakit badaudazula, Jesusenain zenbait. Egon jainkoa hortxe ofongo da biarre. Nisaiatuta neska honen berriz jartzen gorpegi gaixua. Burua dauka nik zalantzeta, ta begirada lausua gaurkuan ere eman beharra alde. Nik lenda biziko pausua. Nere ondoan jarri zera eta nabaridet ez da giro. Joia urduri nago zeharo, batet hainbeste motibo. Eta ondotik nabaritzen dut zera guztiz dio. Bibo, nik zuk ez dakit, baino nik ez dut bekatu hori egingo. Nekatu xamak, kotxian bueltan, pasia degu egunan. Baina xoxua tokatua azai aldameneko laguna. Egingo nuke bihar goizean, butka ziteken jarduna. Baina zula sai egingo degu bakarrik zuk nahi dezuna. Proposamen bat egingo dizut, bion gustuko
Aldamenetik egina dizut karixi eta xuxurla. Eta nik berriz zure gandikan bultzada eta ez dula. Jantzteko ere esan didazu, baina ez zaitiruitu burla. Enekin erropak kentze horrek morbo ematen zizula.